Talde osoak asmo berarekin hasten dugu gure eguna. Gure esku dagoen guztia egitea jendearen bizitza hobetzeko. Eta ez gara bidetik aldentzen inolako kritikagatik edo asmo txarreko eltxoren baten ziztadagatik. Batez ere, amore ez ematea kanpainan buru belarri murgiltzen gara. Eta denborak aurrera egiten du. Orain, Enrique Santiago diputatuarekin. Gasteizen jarraitzaile talde handi bati hitz egiten. Estatu osoari eta jakina Euskadiri. Batzuek diotena edo imaginatzen dutena baino askoz gehiago eragiten dion ustelkeria sistemikoari buruz hitz egiten. Irene Montero berdintasun ministro ospetsuaren etorrerak zalaparta sortu du jendearen artean. Kursala beteta, Pilar Garridok, Isabel Saludek eta ni ilusioz beterik jaso genuen mitina berarekin partekatzeko eta gure karguekin lotutako gauzatxoak, baita pertsonalak ere, nola doazen kontatzeko. Zoragarria da berriro elkarri ikustea eta gainera oroitzapen onak ekartzen dizkigun areto honetan egitea oso pozgarria da. Berdintasuna, zaintzak, gizarte politikak, baina batez ere esaldi komun bat denon diskurtsoa. Bizitza erdigunean. Euskaldunok hitzezko jendea gara. Halare, gauzak ondo lotuta ustea gustatzen zaigu. Horregatik, berriro diot Gernikan gure zuhaitzaren aurrean eta beste ezkerreko indarrei esaten diet, bereizten gaituena edo are gehiago urruntzen gaituena ez dela ezer batzen gaituen guztiarekin alderatuta. Helburu bera partekatzen badugu, Euskadi aurrerakoi eta feminista bat, kohesio eta babes soziala, jasangarritasuna, eskubideen finkapena, kultura propioa eta politika zintzoa ardatz izango dituen herrialde helburu badugu, zergatik ez konprometitu euskaldunek egunero bere bizitzako esparru guztietan egiten duten modu berean, kontratu bat. Euskadiren aldeko kontratua, herritarren agindua betetzera behartzen gaituena.